Baina, urrengo urtien, 37 abuztuen, amama kartzelara eruego. Zer gaitik? Galdera hona, zer gaitik. Bueno, zer gaitik, bez. Ez daki denunzia bat aukie ban, dekauz papelak, denunzia dunek zeintzuk izen ziren, eta, etxien beti esate hemen, badakizu gerriek sortzen dauzen bidizak, eta sortzen dauze hori, holako egoera zerak, eta jendeak aprobetxa bite ban. Eta orduen, gerra denpola nauen komitie, berrixen nauen Berdugo famosue, eta arek, eta bere akolituek, erabaki eben, andra batzuek kartzelara erutie. Eta esan, segiro, emazien? Amama esan oso listarra, baina berrizea ez zakutera lizera. Zer bine hartu moni berrizea, eskute zan Durangora. Durangora hartu zan. Aitit eta bai, holan, etorte ziren trasolako epe Durangora eta ametipe eskute ziren Durangora. Bai. Bai. San punto de encuentro. Egize da, hori lehenguzu bikoitzak isetiek, hori beti ogin jau eragine. Beti, familizian. Hartomon oso estu ez. Eta, gero amama, esate ben, nortasun handiko Andri Esala, asko balio ebana, eta batez bera dediketan zen merkataritzara. Eta, oso religiosi ebe bazan, eta, hori, bere dokumentuetan danai agertzeakena, ez? Hori. Zer agertzen jakidanei? Kontraria horrekin. Hori aurkako esala, eta, hori, gauza konkretorik eta zehatzik, batepez. Ze danenak ikusitia gauz, oseak ez bakarri beriek. Eta sinatzen da bez denunziak pertsona bardinek, eta esaten da bena die gauza bardinek, ez? Eta que zera la rebelión, ez da que zer, badakino, dana, ez ebez, azkenien. Zeintzuk izan ziren zeie emakume horre berrizkoek? Zuen amama Ramuna eta? Nabarta eztak, Bai. eta abadien zera? Kresedie ona, ondarrutar bat, eta maiten amama, Teodora. Artabalagan emaztia. Teodora zan abizena. Zaitza. Zaietzan Andrea. Bai. Horre ziren, bai. Hor zizien. Eta nora eroen zituzten preso? Lehenengo egon ziren Bilbon Larrinagan, egon ziren. Eta gero Larrinagan, eguezela ja uste juizio iotziela, baina tokabak juizi zuen, zelan da, Gonzalo hori, Sevillan, bai, zelan da, juez famosue. Eta dana... Juez militarra zara. Bai, baina da famosue, zelan da. Gonzalo... Ez dakit jena, zako. Oia, ez da superfamosue, gero horatuko naz. Eta arek momentu horretan dana bieltze zen kartzelara. Eta bien, emotzi esan, 6 urte eta egun bat. Da bien, gero erue bi esan, Larrinagatik, Saturraganera. Da Saturraganen egon ziren, amama agostuen detenidu eben, San Pedro egun baten 3 urte ia bazen. Bai, eta dana sorta hori zen. Zegero urtea ban, dekretoren bat urtea ban, ezek izen Franko zer egin hainbeste jente gazkartzeletan, eta, solta hori esan. Eta handik 3 hilabetera gure amama ja gaixorik etorri zen etxera, eta ja hilen zen. Guk ez gandun ezagutu. Gainera, etorri eta ondoko jarraitu abien. Bai, kunbier zita eben kuartelera, bai. Bakarri dakigu, etorri zen urte horretan, lortu ebala gure osabie jauen batallon de trabajadoresetan uste dut, kartzela. Eta itxiotzen 15 egun torten. Hori ez, ama gazagoteko eta hori ez, urte
denbora guzti horretan ikusi barik egoelako. Eta junziela Urkiolara. Eta Mesies amama oso elixatiko esan. Haitxitxe esain beste, baina amama bai. Oso elixatikoa. Hori danak esaten dabe. Eta junziela, baina amamaia oso delikada dauela, eta hori izan abuztu baten, eta irailien hilin zan. San Miguel egun baten hil zan. Bai. Zuek joten zineten, bueno, zuek ez, zuen gurasoek joten ziren bizitetan, ez da? Bai. Nire aite junzan, baina batez bekeizen junzan bere alabie. Da bere alabien ni gure lehenguzinan. Gure lehenguzinan nagusizek, horrek dana gogoratzen die ganera. Niri ostan jarse bat, ez dakiz zer, da eure kontagozku ez olako gauza. Lehenguzina, gudekauen informazioa da batez be, lehenguzina nagusizenak. Bai.